Askatasuna liburutegi bat da, dio Joan Margarit poetak. Lepo dagoen apalategi bat, baina sekula ez apaingarri hutsa. Aske izateko behar beharrezkoa baitugu kultura, eztabaidatzeko gaitasuna, espiritu kritikoa izateko gaitasuna, pentsamendua, eta baita ere gure nortasunaren kontzientzia. Horixe baita munduari egingo diogun ekarpena. Eta horregatik dio Atxagak euskeraz, gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela ahaztu, ez daitezela gal. Elur gainean txori hankarinek utzitako arrasto sail ederra bezalaxe. Askatasuna liburutegi bat da Margaritek. Agiririk gabe ibiltzea, debekatutako abestiak. Maitatzeko beste modu bat. Askatasuna.